Zan momentazo, xen hasten da, eta xenan historia guztia. Baina bai, eta salbatu zian askotan, eta baita ere pixate ez uzten albo batera, parte fantasioso hori. Nola baite, ez dakit, pentsatzen da baita ere, hainbat konfliktu izan eta de repente topatzea olako lekutan beste mundu posible batzuk, ez? Zuk urtero zentzen ikusten xena eta batzon zin errepikatu ezatudan, ez? Eta inoiz etzen bukatzen. Gara, ki pasa, bukatu zela, 2000 batean. Eta inork ezakin nolak bilatzen nintzen bere momentun. Ez ontarako, bere momentun nintzen bilatzen. Bukaeran, hile egiten da xena. Bai, honekien. Nik enora hiltza, bero. Eta bukaeran ematen di musu bat, Gabrielek xenari. Eta azkenengo kapituluak azkenengo minutura arte itxon behar da hori ikusteko, eta pentsatzeko ia xena baden tipa bisexual bat, porque ala definitzaute. O una señora boyera, una confundia, que no es, pero hola definituzten serie osoan zehar.